Era.eusek aurkezten du Jolasak eta solasak. Aita, ama. Zenbatzen ikasteko edo burua lantzeko hainbat jolas eta solas ditugu. Hau seguru aski errezenetariko bat da. Animatzen zara? Aita, ama, zenbat pistatxo janituen atzo bat, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, Erraz ezta? Beno, nik agian letra moldatu beharko nuke. Alaba, seme, zenbat pistatxo janditu aitatxok bat, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10,